duten lotura eta zilborreste, naiz militarrak ibili, kode etikoan eske. Orduan pasatu zenaz, pentsatzen jarri gaitezke, 1600 hildako izan ziren bataz beste, hildakoak kolpatuak ta bortxatuak hainbeste, oraindik ere beraien oihuak entzun daitezke, oraindik ere beraien oihuak entzun daitezke. Zuntxiketaren oroimena berreskuratu genuen. Hain zuzen ere, 1813ko abuztuak 31ean inglesaek eta portugesek hiriari sua eman ziotelako, eta bide batez bertsolariak gogoratu digunez bortxatu eta hil zituzten eta ondorioetako batzuen ondorioz, hain zuzen, 1600 bat biztanle hil zirelako. Handikan 8 egunetara, Frantziako armadako soldaduak amore eman zuten, gorde egin ziren gazteluan, eta iraian 8an, hain egun berean Zubietan donostiar batzuk Donostiako berrikuntza egitea erabaki zuten egun berdinean, amore eman zuten Frantziako armadakoek 1700 bat soldadu, gehi 530 bat zauritu. Desfilatu egin zuten urrengo egunean, iraiak 9an, eta atxilotu egin zituzten, ohore guztiarekin desfilatu egin zuten, armadaren arteko adostuak balira, eta Emmanuel Rey, Frantziako armadako generalak, 2 hilabetez bahituta edo preso egon ondoren askatu egin zuten, eta Napoleonen aldeko armadan beste borrokaldi batzuetan parte hartu zuen. Egun horietan, arraroa gaur egungo ikuspegitik arraroa izan arren, 2 hilabete besterik ez zituzten egin Frantziako armadako soldaduek barruan, baina bitxia da Gipuzkoako desertore gehienak oraindikan espetxeratuak egon zirela. Gure oroimena, gaur egun oroitzen leguna, berreskuratzen dugu euren bizitza neurri txiki batean. Oraindik kalean zehar pausoak dira entzuten, ta gure gorputzetatik ezin hainbeste beldurken, hiri hontako kolpen, hiri hontako suten, artean konstituzio ura inposatu ziguten, ta pentsatzen aritu naiz, berdin iaz berdin aurten, gero
Geroztik antzen bat gauza inposatu dizkiguten. Geroztik antzen bat gauza inposatu dizkiguten. Donostiako setioak 59 ia 60 egun iraundu zuen. Aldez aurretik uztailak 31ean batzar nagusietan Castaños generala zaldiarekin sartu zen batzar nagusietan eta bertako kide guztiei behartu zien Espainiako konstituzioa 1812koa zin egiten. Espainiako konstituzioa, garai horretako Espainiako konstituzioa gainera debekatzen ukatzen zituen Euskal Herriko foruak, aspaldiko legeak. Aipatu dugu irailak 9an amore eman zuten Frantziako armadako soldaduak, eta handikan 10 egunetara hemen San Bizenten bildu ziren bertako bizilagunak eta Espainiako konstituzioa onartu behar izan zuten. Berriz plaka garai bateko plaka, frankismoren garaiko plaka bat berreskuratu egin du gaur egungo udal batzordeak, eta plaka horretan aipatzen dana, hain zuzen ere, ohorea garaiko armadentzako eta bar, nire ustez behintzat mingarria. Beraz, historia naiz eta aspaldiko kontuaz aritu, gaur egun ere irakurketa zehatza badu.